Hasteko berriro ere 76. urtera bueltatuko gara eta horigarri hau zabaldu zen edo ezarria izan zen egun berean bazkari bat izan zen hemen 1976ko maiatzaren 22 hartan eta ondorenean Ricardo Arregik egindako hitzaldia entzungo dugu. Laburra da, lasai, baina pena merezi duena iruditzen zaigu. Bazkalondoan, Ricardo Arregik euskarari buruz esandakoak entzungo ditugu. Zoritxarrez, balioia osoa dute gaurko egunean, orduan gaztearek azaldu zituen egoera eta ideiak. Euskarriren omenez egindan eskulturaren aurrean, Euskal Herriako artistak egin behar zioten omen berezia. Nik gaur orain une honetan Euskal Gaztediaren izenean eta Euskal idazle berrien izenean Utarregiri omena egin nahi nioke. Eta etxezte egin durzu, laburra izango naiz. Baina egia esateko bildurra ematen dik une honetan bazkaion bat egin ondorenean esango ditutenak esatzea. Baina garko gazte guztiak bezala gauzak benetan esan nahi baldin baditzu, egitean dizutet. Badirudi, Usurbilek bere semearen jaia ospatzen dualako, danok alai eta pozean izan behar gendukela. Baina zoritxarrez, ez dakagu gaur egunean guk euskaldunok, Xenpelarrek bere bersoan zionez, gu bai gera Euskal Herriak. Euskal Herriak ez dugu pozik eta alai izateko eskubiderik. Hilzorian dagon personak, hilzorian dagon gizonak, ez du behin ere eskubiderik, ez du behin ere pozik eta alai izateko momenturik. Horregatik gaur egunean, martxa honetan jarraitzeko horretan, hemendik bi belaunetara, hemendik bi generazioetara, ez dira Euskal Herrian izango, euskeraz hitz egingo duen Euskal Herrian, Udarregik egin zituen bersoak irakurriko dituztenik. Martxa honetan, ez baina izango, hemendik urte batzuetara gauzak aldatzen ez baldira behiepei, euskeraz hitz egingo dutenik. Eta gu, herri bezala, hiltzekotan geran ezkero, ez dut uste, alai eta pozik izateko eskubideri daukagunik. Heriotzako orduak beti izaten dira tristeak, eta gaur egunean Euskal Herriak, Euskaldun guztiok osatzen dugun Euskal Herriak, momentu triste hori bizitzen ari da, hil edo bizi. Eta horregatik, nik pozik nahi nuke, momentu hontan alaituzunezko eta pozezko hitzak adieraztea, baina gure burua engainatu nahi ez baldin badegu, argi eta garbi, gure errealidadeari arpegi eman behar diogu. Eta gure gaurko errealidadea hiltzeko zorian gaudela da. Atzo, zioten bersolariak, eta gaur ere zerbait entzun dugu, eta maiz gure artean entzuten dugu, gurasoak, fraileak, monjak, euskeraz egiten baldin badute, euskera biziko dala. Baina ez gaitezen engainatu, hori ez da egia. Besteko horik ezan bitartean, hori gertatuko da, baina hori ez da egia. Egun abetan, entzun ditugun abestiak, egun abetan, ikusi ditugun antzerkiak, egunero radioetan, egunero telebistan, egunero gure egunerokoetan, egunero gure zineetan, ikustegin ez ditugun bitartean, alperrikakoa izango da gurasoei, bere semei euskeraz erakustea eskatzea. Egunero gure zineak, gure periodikoak, hitz batean esateko, gure gizartea euskaldune izate iristen ezan bitartean, alperrikakoa da pentsatzea, gure hizkuntza zaharra eta gaz guzti horiek, borondate on utz batez biziko dirala. Ez. Gure problemak behar bezala sendatu nahi baldin baditugu, eta gure heriotzako orduan behar bezala bizi nahi baldin badegu, argi eta garbi eman dezaiogun arpegi gure problemari eta gure errealidadeari. Eta gure errealidadea da, gaurko gure Euskal Herri hau ez dela euskalduna, ez bai dago euskaldunen mendean,
ez da bai dago euskaldunen eskuetan. Eta alperrikakoa da gurasoi eskatzea, bere semei euskeraz erakustea. Borondate honez ez da salbatuko euskera. Euskera salbatuko da Euskal Herriko zineak, Euskal Herriko legeak, Euskal Herriko gizartea, euskaldunen eskuetan egongo da orduan. Gainentzekoak gezurrezkoak dira, ez dira benetako problemak. Hortara iristen ez geran bitartean, ez dezagun uste izan, borondate utzez, borondate honez bakarrik, salbatuko dala euskera. Horregatik, gure errealidadeari arpegi eman behar diogu. Eta horregatik, ez gaitzetzen lainoetan ibili. Estadu bate bakarrik salbatu lezake, Euskal Herriaren salbazioa. Beste diskusio bat izango da, beste eztabaida bat izango da, estadu hori zer estadu izango da, eta nolako estadua. Baina inork ere bere buruarekin jator baldin bada, eta lehengoari eutzia ez baldin badago, inork ere ukatu ezin ezakena da, estadu baten bitartez bakarrik konponduko dirala, eta estadu baten bitartez bakarrik salbatuko dela Euskal Herria eta euskera. Arpegi honetatik begiratuta, iruditzen zait, izugarrizkoa garunean gaur zurbilen gatutakoa. Lehenagoko, antzinako, gure aurreko bersolari bat ospatzen genduen gaur zurbile, Udarregi. Baina Udarregiren omenez, altxada jaso da Usurbilko enparantzar eskultura berri bat. Eta horrek zer esan nahi du? Euskal Herria lehenari begira ez dela salbatuko, gaurkoari eta biharrari begira. Horregatikan hasieran esaten nuen bezala, iruditzen zait ez dela momentua, ez dela unea, pozik eta alain izatekoa, baizik eta gure problemei behar bezala arpegi ematekoa. Gaur egunean Euskal Herriak ez baidaka arrazoi bat ere dirua besterik alain izateko. Gaur egunean Euskal Herrian zenbait eta zenbait jende injustiziaren mendean bizi dira. Gaur egunean Euskal Herrian zenbat eta zenbat gizon gure osotasunera, gure zabalkundera iristeko milaka eragozpen eta oztopo arkitzen ditugu. Une honetan nola izango gera ba alai? Ez gaitzetzen bizi lehengoan pentsatzen. Lehengoak bere balioa badu, baina etorkizunari begira, itxaropenari begira. Eta horregatikan, iruditzen zaitzen niri, euskeraren salbazioa ez dela etorriko jakintzu batzuek euskera asko estudiatzen dutelako. Baizik eta euskera injustiziaren kontrako hizkuntza izatera iristen den garaian. Horregatikan, iruditzen zaitzen niri, gaur, Usurbilko enparantzan ikusi deguna, lehengo euskaldu jator baten omenez jasodane eskultura berri hori da, etorkizunerako dei bat. Euskaldunak lehengoa ez dugu aztu behar, baina geroari, garkoari eta geroari begira bizi behar dugu. Ez dugu tradizioari eta legezarrari begira egon behar. Euskal Herria oraindikan jasotzeko gizarte berri bat da. Euskal Herria ez da berpiztu behar dan gizarte bat. Oraindikan jasotzeko dagoen gizarte bat da. Eta gizarte hori jasotzeko ez ezagun gure burua engainatu, ez ezagun uste berso batzuegatik, ohitura batzuegatik eta sentimentu batzuegatik salbatuko degula. Ez, Euskal Herria borroka eginik, danok gure gizatasuna osatzeko moduan atxa behar dugun, Euskal Herri berri horri izan behar dugu. Eta horregatik, eskultura horrek hori zebera esan nahi du. Gaur egunean, badiratzen baite Euskal Gazte, badiratzen baite Euskal Gazterikoak, burrukan dabiltzanak Euskal Herri berri hori jaso nahitea. Eta zenbait aldiz benetan aitortzen dizute, etxaropena galtzen dugu, ea iritsiko otean Euskal Herri berri horren garaia. Baina gaur, artistak zorionez, pintore eta eskultore horiek adierazten digu, badela posibilitate bat, badela ahalmen bat, euskal gizarte bat, euskal pentsamentu bat, euskal arte berri bat sortzekoa. Udarregi baliozkoa izan zen bere garaian, bere garaiko problemak bizi izan zituelako. Eta horregatik gaurko artista berri horiek digute euskaldunak, begira dezagun aurrera, ez gaitzetzen lehengo ametsetan bizi. Euskal Herria oraindikan egin gabe dago. Euskal Herria gu bakarrik borrokarekin osatu dezakegu. Eta ez sentimentuetan eta
konplazio txarretan biziaz, baizik eta jatorki. Beti uste izan dugu euskaldunak jatorrak izan du gerala, eta benetako gizonak, askotan pentsatu behar dugu hori ez dela egia esat. Horregatik, bukatzera noa, eta nik nire adiskiden izenean, euskal idazle berrien izenean, eta zenbait euskal gazteen izenean, Utarregiren omenera juntatzen gera, batzen gera, bat egiten gera Utarregin omenarekin, baina ez lehengoa bizi nahidean, baizik eta berria ekarri daia. Besterik ez, gora Euskal Herria!